nik uste dut aurten ikusiko dela egiaz Durangoko azoka zer den. Azkenean utxunetik ikusiko da, eta ez da egonen zen hori behintzat. Aurrera egin nuen. Arantza, hau da, aurtengo Durangoko azokaren egun bat. Bai, hau da egun isil bat, ezta? Oso arraro sentitzen dana, bai, alde batetik urduritasuna, baina hemen dagoen isiltasun horrek, bai, unkitu egiten gaitu zelan edo alan. Hemen dagoen hitz jarioa, hemen dagoen zurrumurrua, musika, bai, egia da, bueno, halako, ez da, bihotzen egiten duelako, bai. Faltan botatzen dira gauza asko. Bai, jendea faltan botatzen da, jendea. Buelteri eusten, dalegintzen, orekarik ez galtzen. Aurten paketak egitera espezializatu zarete. Bai, hainbat espezializazio egin behar izan ditugu aspaldi honetan. Bai, uste dut garrantzitsua zela denda eta plaza biak uztartzea. Eta dendak behar du sortzaile horrek euren lanari ekiteko. Eta bueno, hau aurkitu dugu, bide hau aurkitu dugu, eta, bueno, pozik gaude erantzunarekin eta jendearen babesarekin. Geruza bat bestearen atzetik erantziz. Miren, azoka egun guztiz arraroa aurtengoa. Bai, erabat. Bai. Elkargune hori orain maila hauetan eta liburu hauetara murriztuta ikusteak, zer egiten dizu? Ez dizu gezurrik esango, hasieran oso hotza iruditu zait, ez? Bai, hutsa eta hotza. Baina, bueno, era berean, bada modu bat ere ikusteko zelako guzta aberatsa badugun, ez? Beraz, bueno, bi alde horiek. Zure harremana, Miren, Durangoko azokarekin noiz hasi zen? Gurasoek ekartzen nindutenetik, ona, bai, gian asteburu pasa edo nola beti zubia izatezan, zubiko egunen baten beti egiten genuen mendi pasada, eta bai, gogoan dut lehengo azoka ere, karpa bat zen, okerrezpanago, eta ordu txikitatik, bai, eta niretzako beti izan da oso berezia, sinadurak, ez dakit, idazleak ikustea, eta gerora, baian erabezaroan ere, haian ja musikara gehiago hurbildu nintzenean, baita ere musikariekin, eta horrez aurre ikusi, eta salseatzea, bai. Duela 20 urte edo izan entzela aurrenekoz Durangon izan nintzenekoa. Akordatzen naiz, bai, karpan izan entzela, erakus maien gainean, hau da, liburuen gainean, euritakoak jarrita, ez? Itoginak zaudelako da, noski, ura oso etxai txarra delako liburuarentzat. Txalapartakoak edo familia edo lagunak genituen, eta beraz, joaten ginen, 3-4 neskato mutiko koskor laguntzera. Importantea da izatea leku bat, ez da? Garrantzitsua da, erreferentzia bihurtzen baita, eta behar ditugu gainera iruditeri hori elikatzeko. Ahotsenea, sortzaileen topagunea antolatzea tokatu zaizu aurten. Nola ikusi dituzu sortzaileen beraien animoak?
Bueno, danetarik zalantza asko egon dira, galdera asko, nola egingo duzue, zein izangoan formatua, nola, nun, aurten ez da egongo karparik, baina, bueno, bai, hor egon dira zalantza asko eta galdera asko, eta era berean eskertzak ere asko izan dira, eskertu digute, mantentzea plaza hori, eta bazkenean, sortzaile batek azkenean egiten duen lana gero nahi du ikustaraztea, eta ez badukan nun ikustarazi, eta are gehiago dena bertan bera geratzen ari den sasoi hontan, edo bintzat oso gutxi dira jotzen ari direnak, mantentzea plaza bat, guztot inoizko garrantzitsuena dela, eta horixe saiatu gara gu ahotseneatik, eta nik uste beste azokako beste eguneak ere hori oki dutela helburutzat, bai. Ahotseneak lehenik iragarri zuen Euskal Herriko beste bazter batzuetara zabalduko zela, eta hori aberasgarria da, ez da deszentralizazio hori, baina inondik inora ez da ordezkagarria. Argi dago komunitatea ez dela indarturik aterako hemendik. Naiz eta ahaleginak egin. Frustrazioa asko somatu duzu? Bai, frustrazioa somatzen da, nahi eta ezin aurkitzen dozunean, ez da? Guri ere sortu digu azoka presentziala ezin antolatu izanak. Horrek ere bai, suposatzen du frustrazio puntu bat. Baina, bueno, daukagun kartekin jolastu behar dugu, eta holase tokatu da, eta gustora, egindako lanarekin. Zergatik da hain beharrezkoa presentzialtasun minimo hori? Nik uste hor borobiltzen delako zikloa. Liburu bat aurkezten duzunean, literaturzale horren aurrean, edo musikazale horren aurrean, edo ez dakit hori bai da erritual moduko bat, ez? Musikari dagokionean ere ustez behintzat nik horrela bizi dut, antzerkiare nik horrela bizi dut, bertatik bertara, ez? Hori da daukana, hori da bereizten duena, bereizgarri egiten duena lan bat. Horrek ematen du berotasuna? Berotasuna eta emozio festa eta musika, uinak eta vibrazio guzti horiek bertatik bertara bizitzen dira, ez dira nire ustez pantaila vertikal batetik bizitzen, ez dakit, ez? Badaude esperientziak eta esperientziak, baina esperientzietan gorena nire ustez hori da, bertatik bertarakoa. Herritarren erantzuna zein izan da? Herritarren erantzuna guztiz aldekoa izan da. Eta horretan, eskerrona baino ez daukagu. Eskerrona, jaso ditugun, animoek gaitik, erosketen gaitik, galderen gaitik. Benetan, eskertzen dugu jendeak eman dion babesa. Ez guri, azoka, eta euskal kulturgintzari, nik hau zabaltzen dut gure kide diren guztiei. Bai, kultura ez da hola besterik gabe sortzen eta mantentzen den zerbait. Eta oraindik indarra inbar da, ez doa bere bakarrik ez doa, hemen, Euskal Herrian. Covidak agerian utzi duena da aurretik ere bagenekiena. Eta da oso prekarioa dela bai sortzaileen bizitza eta orokorrean behar dela sare potenteago bat eta plaza pila bat, hori argi dago. Eta herrietan, hirietan eta arnasguneak edo non. Gaur egun kulturgintzak izan behar du iruditzen zait ambiziotsua. Iraunen badu, ezin dugu konformatu edo egonean egon, baizik eta helburu handiak izan, gero ikusiko dugu bitartekorekin edo baliabiderekin egin hoiek, eta askotarikoak baldin badira hobe, baina bai, handira jokatu beharko dugu. Bueno, hori. Listo. Beste zerbait kontatu nahi guzu? Ez. Urrengo urtean disko aterako dut, eta orduan erosi danak.